gotzon kontrarekin gaude, etxe bizitza politiketan, etxe bizitza zenbidean aditua, abokatua da, eta kooperatibetan aditua ere da. Zuk nola ulertzen duzu etxe bizitza eskubidearen edukidea gaur egun? Bueno, dakigunez, konstituzioak, estatuko konstituzioak, etxe bizitza eskubidea, funtsezko eskubidetzat hartzen du, eta urteetan zehar jendeak eta gizarteak ulertu izan du, etxe bizitza eskubide hori izan behar dela jabetza eskubidea. Nahiz eta konstituzioak horrelakorik izan hau da, era desberdinak egon, etxe bizitza eskubide hori gizarte guztiak disfrutatu ahal izateko, urteetan zehar beti ulertu izan dugu jabetza moduan. Gaur egun gizarteak horrela ulertu izan du, etxe bizitza eskubide hori eduki bezala jabetza izan behar. Baina eta zein beharko luke izan, edukia? Europa mailan da, existitzen dira beste eredu batzuk, adibidez alokairuarena, erabilera lagatzearena, batez be iparraldean, Europako iparraldeko herrialdeetan, eta gainera arrakasta handiarekin eraman dira proiektuak izan dira. Esan dugu bezala, konstituzioak ez du hitz egiten jabetzari buruz, hitz egiten du bakarrik etxe bizitza eskubide hori praktikan gauzatu daiteke, bai alokairuaren bitartez, bai erabilera lagatzaren bitartez, eta baita jabetzaren bitartez. Orain arte, bai administrazio publikoek landu dituzten lege guztiak eta beti joan dira bideratuta jabetza hori eskuratzeko bidearekin. Nik uste dut buelta bat eman behar zaiola, politika publiko hori buelta bat eman behar zaiola, eta funtzionatzeko beste era bat hasi behar dela, eta sustatzen beste eskubide hori praktikan jartzeko beste era batzuk edo beste tresna batzuk erabilizten. Zer politika desplegatu dira mundu ontara etxe bizitza eskubidea garantizatzea dela, eta zer balorazio egiten duzu politikoen gainean? Zeintzuk izan behar dut politika? Nire ustez, esan moduen, oinarte indizenak beti izan lege guztiak, araudi guztiak landu dira eta argitaratu dira jabetza hori bultzatzekotan, eta gaur egun estatu mailan dagoen krisialdia eta Euskal Autonomia Erkidegora iritsi da, funtsean dago eraikuntzarekin loturik. Eraikuntza horrek lobby bat egin du beti araudiak, legeak eta argitaratzerakoan jabetza hori bultzatzen zuten. Nik uste dut administrazio publikoak eta administrazio publikoa esaten duguna, bai estatu mailan, bai autonomia erkidegoan, eta baita ere tokiko politiketan, udaletxek eta horrela aldatu egin behar dutela txipa esan duenke, eta landu beharko ikusketela araudi berriak jabetza alde batera izteko, batez eraikuntzaren lobiak edo konstruktore horien lobiak egiten duten presioak alde batera itxi eta gizartean pentsatu eta bideratu aukera barriak batez be alokairua, ikusi dugu Europa mailan funtzionatzen dutela, eta baita lagatze eskubidea duten etxebizitza. Bultzatu lege berriak egin, araudi berriak egin, eta sustatuz lege berriak jabetza alde batera itxi barik, baina sustapena eta indarra jarriz alokairua eta beste tresna horiek. Zu kooperatiba arloan jakitun zera, badago etxe bizitza kooperatiben modalidade hori, horrek ze aukera ematen ditu batez ere politika berri egitean. Gaur egungo egoera zenbatik eta zatik zuk aipatu dituzun neurri berri gauzatzerakoan ze aportazio dezake etxe bizitza kooperatiba. Etxe bizitza kooperatibak bere garaian krisialdiarekin lotuta joan direzen tresna bat da, etxe bizitza kooperatibena. Lehenagotik gutxi ezagutzen ziren? Ez, hirurogeita hamarkadako krisialdiarekin bultzada handia egon zen, batez be enpresaren eskutik eta horrela etxe bizitza kooperatibak horrela eman zirelako. Gero, alde batera itxi ziren, nahiz eta mantendu ziren, baina zenbakiz ez ziren garrantzitsuak, eta azkeneko urteetan berriro bultzatu da askoz etxe bizitza kooperatibena. Batez be, finantzazio aldetik asko berrezagoa promozio hori aurrera ematea, kooperatiba erabiliz, eta etxe kreditu erakundeek eta nahiago izaten dutelako arriskua, beraien arriskua, finantzazioa arriskua asko betxekiagoa da. Tresna kooperatiba erregimen juridikoa, tresna hori etxe bizitza bultzatzeko guztiz egokia da. Hori bai, asko bultzatu izan danez, jende
urbildu da tresna horretara edo horretara espekulazioa erabiltzekotan etxebizitza kooperatiben hori erabili bere espekulaziorako. Eta orduan, azkeneko urteetan badago gizartean kutsu txiki bat, igual kooperatiba etxebizitza eredu hori ez dela egokia. Eredua egokia da, tresna oso egokia da, tresna horretaz egiten den erabilera da zaindu beharrena. Eta ikusi dugu, iparraldean zen dugu moduan, Europako iparraldeetako herrialdeetan dago eredu bat, etxebizitza kooperatibena handean iziletua dana, Dinamarka eta hori eta hor bultzatzen dutena da etxebizitza kooperatibak, baina ez estatu mailan eta Euskadiko autonomia erkidegoan erabiltzen da eredu bat nirekin. Ez da, jabetza eramaten danez, jabetza bultzatzen danez, egiten direna da etxebizitza kooperatiba horiek sortu eta bukatzen danean irekutza etxebizitza bazkidei eta kooperatiba likidatzen. Europa mailan dago beste eredu bat, dana alokairuarena eta lagatxarena, etxebizitza lagatxarena. Kooperatiba hori horrean denborari sartzen dira, alokairuan, eta alokairuan beste bazkide bat sartzen da, kooperatiba maten duten da. Kooperatiba hori egiten duena da, hemen jabeen komunitateek egiten duten lan atxera. Dutena da, kudeatu etxebizitza horien gastu bat, eta hori da espazio komuniko erabilea, eta hori dana kooperatiba berak egiten. Nik uste txarra behar zaiola zentzu hortan bai etxebizitza kooperatibei, da, eredu barrean zentzu hortan, azpimarra pasak urteko bukaeran, zelan Gasteizen da, igual Euskadi mailan babes ofizialeko etxebizitza kooperatiben bitartez gehi osustatu den herrialdea. Eta gaur egun hartatu da pilo bat etxebizitza etxebizitza batuko da. Bastide Iparik, eta orduan, gobernu aldaketan horretik, azkeneko araudi bat izan zen, jabetzarako sustatu ziren etxebizitza horiek eta etxebizitza kooperatiba horien araudira edo baimendu horren jabetza alde bat ere itxi eta alokairu bitartez eskualdatu alizateko. Ez da, Bastide eskudu jarri alizateko. Nik uste hori pausu bat izan dela, baina izan dela pausuz konkretu bat, dagoelako arazo konkretu bat. Nik uste bideo hortatik jarraitu behar dela eta etorkizunean argitaratu beharko legeak eta nintzekoak joan behar duela zentzu hortan bideratu. Alokairurantz, lagatxeantz, etxebitzaren lagatxe eskubidea erantzat, eta erregime juridiko kooperatiba guztiz proposa dela, hori lagatuaren sustatu ahal izateko, eta batez be, bazkidek parte hartzen dute etxebizitza hori momentu bat. Jendearen parte hartzea oso garrantzitsua dela euren etorkizunari hori. Etorkizuneko etxebizitza legerik ez daukagu, saiak erabazuko egon dira. Zure ustez, etxebizitza lege batek, Jalisco etxebizitza lege batek, ze eduki, gutxienez eduki bat egitezke? Aki beharko nukena da, lehen esan dugu moduan, igual, jabetza mantenduz, jabetzaren aukere hori mantenduz, bide berriak zabaldu, alokairua eta beste tresna batzuk errazteko. Ez da gaur egun jabetza, estatu mailan eta autonomia erkidegoko mailan jabetza eta asko relatiboa izan du, ze azken finean, interesa daukan pertsona azken finean, kosta egitik bardina da, alokairura joan, zin jabetza kasuan, ez da, hipotekatu daukan kostua, eta gaur egun, hemen Euskadi mailan alokairura daukan presioa, gutxo gara bardina da, guztot etxebizitza lege baten alegin beharko itxatekela, alokairu asko errezagoa izatea, bai tramitazio aldetik eta batez be, finantzazio aldetik, askoz merkeagoa izatea, eta jendeak ez itxoin behar izatea, laneak ez da gizko bat urte, egon behar izatea, bidua aurreratzen etxebizitza bat analizateko, jabetza bitartez, baizik eta bideratu jendeak ez eta diru gutxu izan alokairu bitartez, analizatea etxetik, independizatzeko, intimitate eskubide hori bai bermatzeko, azken ginean, eta nik uste dut zentzu hortan joanako etxetik, lege bat sustatzen
jabetza mantenduz, baina batez be, alde batera itxiz, eraikuntzanen egiten duten indarra, eta gizakiaren behar izanetan gehiago. Eskerrik asko.